Bueno, testua talde guztien artean landua izan zen, talde guztien ekarpenak jaso zituen testu horrek, eta nabarmentzekoa da, talde politiko guztiak ginela atzoko omenaldian. Guztiak. Baita ere, ordezkaritza ez daukan Alderdi Popularreko kideak ere etorri ziren atzo. Beraz, atzoko omenaldian talde politiko guztiak elkartu ginen Jose Ignacio Iruretagoienari omenaldia egiteko. Hori da garrantzitsua, baina egia da, testua sinatzeko garaian, ez dala posible izan, oraindikan hainbat kalifikatibo jartzeko garaian zailtasunak dauzkalako dirudienez EH Bilduk. Herri mailan testua landu zen eta gero bueltan etorri denean adostasuna lortzeko sinadura jartzeko garaian ezin izan du da gauzatu sinadura hori. Baina sinaduren gainetik nik nabarmendu nahiko nuke atzo talde politiko guztiak izan ginela bertan eta badagoela indarkeria arbuiatzearen eta biktimei elkartasuna adieraztearen alde adostasun bat. Adostasun hori garbi geratu da azken asteetan eta bueno, hortik aurrera elkarbizitzaren alorrean egin beharreko pausuak oraindik hor daude, baina azken aste hauetan gertatutakoa oinarri sendo bat jartzen duela gure herrian behintzat, zarautzen behintzat, bake eta bizikidetza batzordearen baitan oraindik lana egiteko dago, baina pentsatzen dut atzo gertatutakoa gure herrian mugarria izango dela Zarauzko etorkizunean.